Kaixo, Joseba. Begira, hemen Erauren gaude, Nafarroaren erdialdean. Begiratze parajea, Montejurra, Belastegi, ikusi ze mendia dauden. Eta, bueno, erakutsi nahiko nizuke nire etxea eta gure negozioa. Duela 10 urte hasi ginen etxea eraikitzen. Eta ikusten genuen nola pasatzen zen jende pila, Eraulgo eskalada eskolara, joaten zirela eskalatzera. Eta orduan, otu zitzaigun, nola bait jende horri zerbait ematea maiketako moduan edo bueno, garagardat hartzeko sortu genuen Panpinela. Izan zen, hasieran bi urtetako proiektu bat, baina gutxienaka jende hasi zen hemen lanean eta karo, genukan ere ardura lan horiek mantentzeko, ez? Eta bueno, horrela hartu duen famagati jarraitu dugu eta duela ja 10 urte gaudela honetan lanean. Goikaldekoa gure etxea da eta bekaldean negozioa jarri dugu. Famili pila etortzen dira bazkaltzera eta normalean asko egite dutena da hemendik atera, badago ibilbide txikitxo bat Belaskoako behatokira doan ibilbidetxo hori egitera eta bueno, eta gero onera etortzen dira pizzak jatera. Lehen hemen ni zurgina naiz berez eta hemen nituen nire makinak eta hemen egiten nuen lan. Bueno, pixkanaka eraldatzen joan zen lekua, dirua izan dugun arabera, hortan sartu dugu dirua eta pixkanaka gauza haunditzen joan da. Erakutsiko dizuet guk hasieran erabili genuen labea, nik egina, eta orain erabiltzen dugun labe haundiagoa. Hauek dira erabiltzen ditugun labeak. Bueno, hasieran hau erabili genuen. Berez etxerako egin genuen, baina berehala ikusi genuen honek ez zeukala behar zuen indarra eta beste hori egin genuen. Ez? Hauen arteko ezberdintasuna zein den? Berez barruko labea bera da, baina honez dauka adobe bikoitza eta askoz ere isolatuagoa dago. Zer lortzen dugun honekin? Egur gutxiago erabiltzea. Azken finean, efizientzia handiagoa lortzen diogu egurrari. Ikusi aldea, honekin temporada bukaeran igual 10.000 kilo erre ditugu, 10.000 kilo egur, eta honekin gerta daiteke igual 5.000 kilo erretzea. Hasiko gara pizzak egiten. Bueno, gu berez ez gara sukaldariak. Pizzekin zergatik hasi ginen, ze gure ustez denai gustatzen zaiela pizza, eta bueno, pues, guretzat sukalderak ez izanez, pues, bueno, zerbait ola erraz egiteko pizza mundu honetan sartu ginen. Honekin pizza zabaldu dugu eta hasiko gara osagaiak sartzen. Lehendabizi tomatea botatzen diogu. Urrena botako diot gazta, mozzarella, gazta, beti. Urrena, barazkiak. Eta urrena, ahuntz gazta jartzen diogu panpinela, hori dauka, ahuntz gazta eta tomatea. Eta ere funtsezkoa den osagai bat, oreganoa, ez? Eta azkenengoa, beti olio puntxu bat, aitoren olioa. Bueno, orain pizza labean sartuko dugu. Bi minutotan prest jateko. Hona hemen panpinela pizza, etxeko berezitasuna. Bueno, Joseba, hemen geratzen gara honi buelta ematen. Bakizu, hemen gaudela etorri zaitezke nahi duzunean. Honegin.